oain dela lau urte, sartzen dutzen ingurugiroko batzordean, Zumarragan, eta han esken izieten aukera, bueno, horren informazioa eta interneten dago, eta, bueno, horti sartzen datzea, bat zerbait, erortuko ez du, ez da. Eta sartu nintzenen, ba, zeuden hainbeste zenbakin eta letrak eta, eta zer, ostras, zer da, ez? Eta, bueno, ba, zertu inoen. Jo, handik, demo, eta idiote pare bat eola, berriz, sartu nintzen, eta hasi nintzen, ba, gauzatu dituzte. Artxibo, no, internetetik etxilekegu, ba, artxibo Excel batean, bueno, artxibo etesko da, beraz, ba, esan deguna. Baina berez da, kao, Euskadi osoko datuak, gero ikusoko dugun nola dauden sare hori nola dagoen, oso noin da dago, ez? Zumarrago kasoan, adibidez, eta gero ikusoko dugu, ba, gauez, ematen ziren datu bat ziren, nio, kristona, baimendutako lau bostatiz hauntiago bat partua hau. Eta bestatetik egunez zea, ba, ikusten zen, ba, txurin, ba, ez zegoela, ez zela zer retazen. Baina bat abesteko aki, eta ba, metzat trampa egin ez, ezta? Puesta da behin, puesta da trampa, ez? Orduan, atortatik, ba, esan, ba, ez naizela aditua, bakarri, ba, kantar bat, eta gaina hor, bai sentitzen dela, nola esaten da, en el reino de los ciegos, el tuerto es el rey, bat, bai, historio txate ingoet, ni daki dela bintzat, alor horretan, Zumarragan eta Kuretsun, moitu dan, moitu gehan, gai hortan, ez da. Ni daki hori, imilan hasi ziren, norbait, bueno, norbait da Fermin Pedrosak, ez dakit Kuretsuko Zumarragoa ber, baik egin guartan botan izatea. Baina, tipunek, kezkatuta, ba, hamen zegoen, hautsakin, berunakin lan egiten zan, hori erraiken da. Da horrekin, ba, kerja bat sartu zuen Europa da izan, eta, bueno, horre... osasun zailan, egin zuten, esplako estudio bat. Ikusteko, eta gaina, ja, hasi hasi dati, zuzenetik, garrak deitatzen dute, hartzer horrek. Eragia izan da. Eta, orduan, baitare, anartu ziren, ba, zerbait puntuk eta... Eta, ondoren, atea zan, aberasturi, zan ez dut, ingurubiloko arduraduna, ditok da zeitzen, eta atea zan esaten, esanez, bueno, Zumarraga, sartu zala, gaizki doden herri honen artean, baino bere ara ateako zala, ez? Izan zala, jo, ez duen esaten egi osoak, zanik, kuriosoa da, ekainan, astea, horrako datu kebaten, igainan, horrako emaitza txarrakin, eta esateak egon horretu da kasualidad, eta nune horretik ondira, kontrolatze, kontrolatu gabe Zumarrago datu da, ez? Eta niretzan, nola egite, Zumarraga, eta orain ere, izan da, ba, Euskarriko, herri txarrietakoa nola ez lehenago sartu sare hortan, zer di sare hortan hori lago martxan 2000-etik aurrean, eskatzen dago. Ez, eta hau de, hor urte gila bat hor, ba, animoa gaitariak, egitariak ez dutela zer egin. Ez, 2000-etik aurrean bat dauden datu txarra, 2000-etik maitare, eta tarte hortan inorez bezan, eta jarri du, ez da emendik eskatu dalako, behizik, bueno, Kastizen, normalitek, erabakizulako hori gira. Jo, erabaki hori, gaintxar izan da, hartu behar zan, ez 2007, bezik, 2007. Horren ondoren, 2008an, ordo zori zaitzaion isuna bat. Martxo, otxailako, ia, gaitik eta batzuk erostik eko duzak dian eta hori, ba, gau aldiz gehiago, edo gutxiko, edo gehiago, ja, osartu betik asartu zuen, ez? Orduan,
Nekazaritzatik etorri ziren isunua jarriz eta ez zituen 80.000 euro. Isunza. Eta gero gaina Paulona aspirazio jarri berori jarri gaztea, ez dago kondizio batzutan, gaina kondizio txarrak bat nintzen zeuden berditzeko agindukin edo olako. Zer gertatzen da, 2009an, Orbeozoi jarritako, Azterborrei jarritako isuna hori, semilera jetxi zioten, ez zeren azaldu zan datu bat hortik, bero ospitateko duna, da, bueno, esatzen duna, ez dela hain txarra izan. Eta du, erdira jetxi zioten. Geroztik, ba, bueno, horre bilegea, tesi da inversio txarratika, horako gauztakien, datu txarratika, eta ez. Eta, gua, atiagatean, bakuitzean, ba, nahizta gizatik, baina okudan, gude, duzu barrakako burlada, esan, onartu behar esaten, bueno, ba, bai, txarra diet, ba, esaten zon, ez, gure herria, euskadiko garriena da, eta horro gonea tartzen zan, ez torra jaitzatik, ez, txarra da. Ba, oso, eberes erpide eta aldeztatik, ba, zumarako dudala inkontara putea. Ez, berarien jarreratik egin, ba, nik zer, ba. Bueno, adibidez bezala, guetara bile bete, proiektu indaren aurkezpen izan zen zumarra, ba, izari dugu giron buruan, eta, han, ba, bota nun, kuestio bat, ez da, nik, berarien indizteka da, apura, eta amendua asko desberdina da. Eta galdetu nun, ba, ez eta amendua gure oso ona izan, ba, abertzer eragin ez daukan, eta ateazan farinaz esaten, bueno, hau da politikatzen egitea, ez da gizzer, eta ez barako gure oso ona da, eta da nahi bien horrela baina horrela, ez? Horrela da, ez? Zer da aitearen kalitatea? Kalitatea, la kalitatea de aire se trata de composición del aire y de la idoneidad de este para determinar las aplicaciones. Hori esan nahi du, bueno, airea, gurea guain interesatzen zaiguna da, arnazten dugun airea, ez? Jo, beste pneumatik analidez, ba, airea, gertu du, ba, lehorra izatea, ez dakit zer, horak kondizio bat. Gurea, izango izake, ba, arnazten dugun airea daude kontaminanten bai porcentaia edo kantidadea. Eta PM10 dira partikula amar hori esan nahi du amar mikra txikiago diren partikula eta airean egitzen dira. Tximinetik atatzen dien tximinetik atatzen dien keak eta hor normalen ba, daukate tamaino desberdina. Eta hau izan duzan, normalen, bueno, tenidek, hortik gorako artikula, argi dago, oso handia bale badira, ba, bere lagunda etorri eta erori dira, ez daiz, oza, moitzen badira. Beste hauek, ama, FM10 hauek, bere esparrua, iritzen da, 20 km. Atatzen den, oza, aitzetik, txinirik atatzen den hautsoiek, ba, bueno, bat denboraz, erortzen dira. Bede, oza, azitu lehen ezpe, abat, ogeita bat kilometik bat. Gero dago beste hartu, PM2.5. Hori ere, oso importantea. Gero, oza, partikula hauek, gero eta txikiago izan, errexago dira, arrasteko. Orduz, ordu, bat, jasotzen dira, balorea, eta hori bat azbestekoak egun baten 30 baino gehiago bali bada, hori kontatzen da superazio bat bezala. Eta horietako urten zehar bali badaude 35 egun baino gehiago, hori ja zigortuta, teorikoki zigortuta dago. Gero daude, bueno, arauek, hombre, putet, nire poste, gero ez da, fina hori izan den, zorrotzago, logikoa da.
Ba, baitorre. Aldertatik, bueno, ya, sartzen gehaugun, Eusko Jaurlaritzak zabaldu duen sare hori pixkat ezagutzea. Hau da, beraiekin dako horri hori, diepostela ba, apuratzea alden gehienak, ez? Baina badira, hogeita amagosta biz, hau da, hogeita sei, hogeita amar, hogeita amabi, eta hau da, baimen duta dagoen arraskoa, ez? 50, ez? Ba, gau, zeretatzen da, hamen, hain goitik ebitita, bino, gero hamen, ba, bost, iru, gau, bat azbestekoa, gelditzen da, oso behar. Bakarrik hartzen bat dugu, hemen du hau, eta hemen du hau, bat azbestekoa asko zegoa dago da. Ez? Eta hau da gertatzen dena, bi egun txarrak ematen diren. Hemen dauzkagu, gauekoa, egunekoa, gero gauekoa, eta garriz urrungo eguneko goizekoa. Ez? Eta hemen gertatzen da, ba, atxaldeko zortzitatik, ba, goizeko amarrak arte, ba, izan izke amara gutu, amasei ordu batzutan, ba, bat azbestekoa, ba, dira 119, ba, 97, ez? Hor da, nirezak, dira ikitzen zuen trampa. Eta, bueno, hori, erantzuna, ba, behin esan deten aberasturi tiporrena, bi aldita gaina, izan zen, ba, oso resa. Hombre, nola datuak gau ezen baten dira, eta datu txarra hori, ba, gire zakezute blog, ba, lehiotxekin. Hori da.